egiten hasi ginenean hori iturri, bueno, egiten barri zuten hasi ginenean, pensa egin duen zertzea. Lehenera biltzen zan moduen, azkabete zerbeza zen betetea. Betetea eta eratea. Orduen hori, juntu gara lagun betzukaz eta esana, hori alegin gara. Lehenengotan Sirian bederatzireunde amabi, bai azkenean lortu dugu 1000-etik apurtxu bet pasetea, Honango sasoiak segiduten badabiten hortxe ibiliko gara. Jaiek azten dira tornazte buruen. Hori da importante. Hau da lagunarteko gauze bat, bestea daia ausuaria emoteko, inderra emoteko gauzea. Eta batez be hau da motorrak berotan azteko bakarrik. Beste gauze berezi bete egongo dana be da, 10ean, San Cristobal egunean, mesea egongo dela, dekantauko dauriela batzuk, beste batzuk eskara kantetako neurrikoak, lehenagoko erara kantauko dauriela. Aramotzera ibilbidea egongo da, Gero dekogu paella eta igele txapelketa, tortillak, goiti bera be, arrastien kale antzerkia, gero arantxarteko ekitaldi egongo da, gero romeria kerbeltzegaz, eta gero digibet, ordu txikietarte. Nik animetan doz, badaki San Cristobalen ambiente nogoten dela. Jaiek igual ez duri behar bez, esatea zera. Hori izena berateko, berezdeko izena. San Ferminen parean ez, hortxe gabiz.